Kritiko azaldu da Patxi López alderdi sozialistako burua Eusko Jaurlaritzaren kudeaketarekin, hain zuzen ere Urkulluren gobernuak 100 egun bete dituen hontan. López lehendakari ohiak lantalde jeltzalea izozturik dagoela salatu du eta aurreko gobernuarekin, alegia berearekin, konparaketa ez dela posible argudiatu du. Alderdi sozialistak garai hontarako 100 neurri baino gehiago hartu zituen momentu hontan. Urkulluk kanpaina garaiko formulak kea baino ez zirela erakutsi du soilik, beti ere kide sozialistaren hitzetan. Gobernu jeltzalea oraindik ez da martxan jarri. Inbestiduratik 100 egun pasata geldirik dagoen gobernu bat daukagu Euskadin. Urkullu lehendakariak ez dauka ezer euskal gizarteari aurkezteko. Hauteskunde kanpainan emergentzia nazionalean geundela zioen, baina ez du neurririk hartu egoera honi aurre egiteko. Aurrekontu egin oso kritiko azaldu da López eta euskal gizartearen beharretatik oso urruti esartzen den proiektu gisa hartu du Lópezek. Hala, berraktibazio ekonomikoa sustatuko ez duen ekimena da sozialisten aburuz eta bideratu dituen murrizketak funtsagabeak dira. López beraren hitzetan, gaurko gozea suposatzeaz bat, biharko ere bermatzen dute aurrekontu proiektu hauek. Aurrekontuak aztertzerakoan aginkadak aurkitu ditugu soilik. Badaude murrizketa hauentzako alternatibak. Sozialisto gobernuan geundenean erakutsi genuen, eta orain oposizioan gaudela erakutsi dezakegu. Eta sozialistok ezin diegu horrelako aurrekontuei laguntzarik eman. Akordioak lortzeko denbora dago, baina ez dugu edonolako politikarik babestuko. Esan bezala, elkarrizketarako atea irekitzen badu ere, osoko emendakina oso presente dauka alderdi sozialistak. Jarri duen ezinbesteko baldintza aurrekonturako dagoen dirua berkalkulatzea litzateke. Hiru bide plazaratu ditu hortarako. Iruzur fiskaletik aldundiek baturiko dirua Jaurlaritzako kontuetan integratzea, defizitaren muga autogobernu bitartez handitzea eta Espainiako gobernuarekin kupoa bernegoziatzea diru gehiago batu dadin. Bide bakarra da Lópezen hitzetan euskal emergentzia mailari aurre egiteko. 5 hilabete galduta eta oraindik ez dituzte aurrekontu hauek onartzeko babes nahikorik. 2013 Euskadirentzat urte galdu bat izateaen arrisku larria dago. Onartu ezin dugun urte galdu bat. Urkulluren bilera eta adostasun xedeak planta hutsa direla adierazteaz bat, egunetik egunera gobernu ahulagoa somatzen duela baieztatu du Patxi Lópezek.